Bueno, Itaiatik kurtsazieran helburu printzipal bat izango zen herriei jakinaraztea zein gean eta pixkat gure diskurtzua plazaratzea. Orduan hortako lehenengo eta behin aurkezpen bat antolau deuz estuko gaztetxean, eta bertan gure helburua izango zen jendeakin sozializazio espazio bat sortzea eta tarte bat eukitzea bertan gure azalpenak emateko eta pixkat jendeakin erlazio horiteko. Baitare helburuakin jarraituz esatea Itaiatik nahiko genulak martxan jarri lan bat edo esatea herriko emakume langile ezberdinakin pixkat aztertu zein dian egoera prekarioetan dauden emakumeak eta hola pixkat arlo ekonomikoai pixkat garrantzia emanez eta esatea prestutasuna gaula jende honekin lan aiteko, baina betire gure indarrak batuz. Eta azkenik esatea baitare indarkeri matxistan hilduakin jarraituko dula, eta hortako udaran sortu duen indarkeri matxistan asanbladakin jarraituko dula, bidez berdinetatik edo. Bai, kontua sestuan bai ikuste genula beharrezkotasuna igual gure diskursoa indarkeri matxistan inguruan zein dan jakin alizateko eta horretik sortu genuen asanblada bat herriko jende desberdinakin. Bai ikuste genulako behin iritziak eta garrantzitsua ziala eta azkenean zestuan zerbait indarkeri matxista daukien zerbait praktikoa proposatu ahal izateko edo egin ahal izateko jende desberdinakin beharrezkoa zela lanketa egitea. Orduan bai asanblada sortu genula eta festan harira bai protokolo bat genula eta telefonoa jarri genula bilan erasotua zan edo nor deitu ahal izateko eta behintzat gure aletxua eskaintzeko zestuan. Azkenean, ikuste deulako ez deulako dependi berrez instituzioa eta ze behaiek nahiz eta egungo politika feministenak edo alderdi feministenak egon ikuste deula eta milioiak eman problematika honei ikuste du ez da hola benetan ez baliabide ekonomikoik eta politikoik ez da interesik hone sistema gainditu ahal izateko eta benetan problematika honei aurre egiteko. Orduan gure baliabide ekonomiko eta politiko propioak eraikitzen joan behar gara ikuste du eta gure kasuan zestuan zen genuen pixkanaka eta hori izan zen eskaini genuen lehenengo aletxua edo praktika ibeira egin den lehenengo ekimena. Baita indarkeri matxista borrokatzen jarraitzeko urrengo gure ekimenetako bat izango azarako eta osten gu herrirateatzea, gure diskurtsua pixkat eskaintzeko, betire klaru lagaz, guk helburu estrategiko batekin ite deula lana, eta azarako eta bezalako egunak ikuste ditugula baliabide bat bezala azkenean gure egunerokotasuneko antolakuntza horren baliagarri gisa izango dela eta antolakuntza hori hortan berme bat izango dana. Hori da. Horretik azarako eta osten gure aldarrikapenak egingo ditugu eta pixkat gure diskurtsoa aurkeztuko dugu eta gonbidatze dula herriko jendia azaltzea, betire bestelako edozeinekin solapau gabe eta azpimarrauz indarkeri matxistakin amaitzeko gure autua antolakuntza sozialista dela.